esaten diatean, no, noiz hasi zinean abesten, nik uste hitzketan hasi nintzenean ere abesten hasi nintzela, eh? Hori da nere oroimena. Iruñeko Orfeoia, Gaztelu plazatik Europara eta Ameriketako Estatu Batuetara katapultatu duen zuzendaria. Igor Ijurra Etxarri Aranaztarra. Eta zuzendaritza edo koru bat zuzentzen duenak, gero irakasle modurare, irakasle gisa izaten da kontserbatorio batean, edo etxean berake klaseak ematen, ez baita erreza. Zuzendari profesionala soilik, ez dakit 25 lagun egongo geran. Jendearen, kantarien ogibidea musika ez dela, baina zuzendari batek zuzendatzen gaituenean, momentu hortan ez dela oroitzen, ah, hori Txeko Andrea, hori elektrizista, beste hori irakaslea, beste hori abogatua, ez, horrek kalitate profesional bat eskatzen dugu. Carmina Burana, New Yorken alemaniar erara egin genuen, eta horrek ere eskatzen du, ba, alemanek nola ahoskatzen dute latinera. Gero frantsesa, alemana, ingelesa, italiarrera, errusiarrez ere abesten dugu, eta horrek prestakuntza bat eskatzen du. Orduan, zuzendari bat hor egon beharra du, zuzendari batek hor egon beharra du beti, ba ikasten da ikasten. Publikoa nahiko publiko konservadorea da, eta hor mantendu nahi dute, bueno, abonatua mantendu nahi dituzte. Eta nik ikusten dut hor betiko repertorioan egin nahi dutela. Baina hor akats bat dago, ze gertatzen za, jende gaztearekin. Nik uste naturalki ere gazte batek musika klasikoa edo musika klasikoarekiko joera izatea, bueno, ez dela hain naturala, behar bada 30-40 urtetan errazagoa da. Hemen kantera edo harrobia askotan elizak izaten ziren. Elizak utxi daude, koro parrokialak gutxiago, gero eta gutxiago. Orduan horko harrobia kanpora. Haustura badago, badugu tradizio bat, gure gurasoek abestu izan dute alako errepertorio jakin bat, eta guk roka nahi dugu, eta hori zaharra da, ez? Baina zer dugu musika popak bombardaketa bat dugu, konsumorako musika, ez? Eta horren aurka oso zaila da.